Euskadiko enpresek eta erakundeek ilusioz eta arrakasta lortzeko hainbat tresnez baliatuta, ekiten diote kudeaketa aurreraturako bideari. Euskalitek kanpo kontraste eta ebaluazio zerbitzuak ematen ditu ebaluazio klubaren laguntzarekin eta erakundeei kudeaketa aurreratuko aintzatespenak lortzen laguntzen die. Kudeaketa aurreratuaren bidean 3 mugarri daude: diplomak, aintzatespenak eta sariak. Eusko Jaurlaritza kudeaketa aurreratuaren diploma ematen die Euskaliten kanpo kontraste zerbitzua jasotzen duten eta kudeaketa aurreratuaren garapenarekin konpromezua erakusten duten erakundeei. Kanpo ebaluazioa jaso ondoren, kudeaketa aurrerapen maila esanguratsua lortzen duten erakundeak, brontzezko, zilarrezko eta urrezko aintzatespenen bidez saritzen dira, beti ere, kudeaketa aurreratuko ereduen balorazio taulen arabera. Kudeaketa aurreratuaren euskal saria, Euskadiko kudeaketaren aintzatespen gorena da. Aintzatespen hori lortzeko, beharrezkoa da aurreko urteetan urrezko aintzatespena lortu izana, eta kudeaketa elementu jakin batean, estrategia, bezeroak, pertsonak, gizartea edo berrikuntza berariazko kanpo ebaluazioa gainditu izana. Aitorpen horiek automatikoki jasotzen dituzten erakundeak eta enpresak kudeaketa aurreratuko klubeko kide bihurtzen dira. Klub horren helburu nagusia da kideen artean informazioa eta ezagutza eskuratzea eta trukatzea, kudeaketa hobetzen jarraitzeko. Aintzatespen horiek enpresa eta erakundeen kudeaketan aurrera egiten laguntzen duten mugarriak dira. Baina bide hori ez da hemen amaitzen. Beti egongo baitira erronka berriak zeru ertzearen atzean.